Nik dutela uste dut ere. gero eta nabarmenagoa. Hori zergatik gertatzen den oso erraza da. Hau da, herritarrok ezagutzen dugunean gatazka bat edo arazo bat, errazago egiten zaigu iritzi ematea. Espainiako komunikabideek hitz egiten duten euskal gatazkari buruz, guk geok ezagutzen dugu gatazka hori, alde batetik edo bestetik. Alde batetik izan ditugu biktimak eta bestetik ere bai. Orduan, adibidez, torturaren kasua Espainiako komunikabide gehienetan agertzen ez den bezala edo agertzen badin bada ere oso zeharka, guk jakin badakigu fenomenori hemen eman egin dela eta ematen ari dela. Orduan, naiz eta komunikabide guztiek esan hori ez dela egia edo badela nolabait alako eskutuko eskuliburu bat etakide guztiek erabiltzen dutena, guk hori jakin badakigu ez dela egia. Ezagutzen dugulako kasuren bat edo beste torturatu esan den pertsona batena, ez da. Eta alderantziz ere bai, esaten digutenean nolabait etaren jarduera iaien makulatu esan dela, guk jakin badakigu hori ez dela horrela esan eta sufrimendua dagoela alde batean zein bestean. Orduan, komunikabideek esan dezakete mila aldiz gauza bat, baina guk geuk hori kontrastatzeko aukera baldin badugu, horrek porrot egiten du. Eta hori gertatuta behin baino gehiagotan. Adibide da, askotan denok egiten ditugu estereotipoak. Korreoko irakurleria Pepe edo PSOEren botomalea. Ba ez. Garako irakurleria Ezker Abertzalearen profil bakarrekoa. Ba ez. Ez da egia. Badira hainbat motibo eta hainbat arrazoi egunkari bat erosteko. Eta lenguan agertu zen inkesta bat, Ezker Abertzaleko boton mailen artean gehien irakurtzen den egunkaria da Korreo edo Diario Vasco. Adibidez, editorialak edo hildo editoriala, mundu guztiak ez duela irakurtzen, inundik ere. Editorialak eta iritzi artikuluak eta irakurtzen ditugunok minoria utza gara. Horrek ez duzena eraginik ez dutenik, baina minoria utza gara. Jende gehienak erosten du egunkaria, atzoko Athletic egin zuen partidu itzelaren kronika irakurtzeko erosten baldin badute, zeren dagoeneko ja interneten irakurri daukate, Markan edo Korreon edo Garan edo beste nonbaiten, ez da. Edota 65 urtetik gorako pertsonen artean adibidez egunkari erosteko arrazoi nagusitako bada eskelak, eta horrak. Jakitu, ostras, hau ere, jauzia. Hainbat eta hainbat arrazoi daude. Orduan, pentsatzea, egunkari hau erosten duen pertsona PP-koa da, PSOE-koa da, edo eta Ezker Abertzalekoa, ez, badira jakina egunkariek badute ildo ideologikoa, irakurri gehiena joko du batetik edo bestetik, baina estereotipo asko daude, asko daude. Eta berriro diot, horrek ez duzen nahi egunkariek eragina ez dutenik inundik ere, baina, holan, ezagutzen ditugun kontuetan, beraien eragina murriztu egiten da. Beste gauza bada, Txetxeniako egoeraren inguruan, edo eta zer Afrikan ematen diren fenomenoen inguruan, Afganistango egoerari buruz, egoera makroekonomikoari buruz, ez? Eta hortan ere, jendeak badu beste iritzi bat, adibidez, egoera ekonomikoaren inguruan.